Sortuk, ekainaren 21 eta 22an, Agurainen antolatu du nazio konferentzia, eta Iratzarrek 21an antolatuko du mahai inguru nagusi bat. Mahai inguru horretan, alde batetik Paolo Gerbaudo soziologoa egongo da, eta bestetik Julio Goikoetxea filosofoa. Eta saiatuko gara gai baten bueltan, kaldera bati erantzuten, eta da, zeintzu dira gure garaiko gako nagusiak. Askotan egin dugun ariketa bada ere, uste dugu gure garaia ulertzeko betaurrekoak ematea imaginazio ariketa erraldoia dela. Eta kontuan hartu behar dugu, krisi finantziarioen ostetik egon dela ere populismoen gorakada bat, erreakzio autoritario bat ere egon dela, eta pandemiarekin estatuaren itzulera bat. Iruditzen zaigu elementu asko daudela, 21. mendeak jada laurden bat egin duela, eta horri patxadaz buelta bat emateko eta kontzeptu berri batzuen inguruan azterketa bat egiteko momentua iritsi dela. Beraz, hori izan da, gonbidatzen zaituztegu izena ematera, Agurainera etortzea ostiralean, eta gurekin batera parte hartzea.